guztioi eta ongi etorri ezoiko albiste honetara. 100 latza ditugu Euskal Herrian. Lekitoko deabruak deitzen den talde satanikoa, izua eta hondamena zabaltzen ari da. Donostia, Iruña, Bilbo, Baiona eta Gasteizko hiriburuak talde honen deabrukeria jasan ditu. Eta hori gutxi espalitz, orain herri txikietatik dabiltza, beraien sua eta oldarkeriarekin herritarren kontra. Gauzako beto zehazteko eta albistea bertatik bertara eramateko, Bilboko Lakasilla kalean, Xabier Elizburu korrespontsala dugu. Kaixo Edurne, hemen Bilboko Lakasilla kalean aurkitzen az, jendea izututa korrika dabil ara eta ona. 500 metro ingurura ke izugarria ikusten da, eta musika teknoaren urrunta da antzematen da. Azken orduko albisteak dioten bezala, Lea Artibai, Busturialdea eta Mungialdeko eskualdetan sartzen hasiak dira. Hauek, talde handiaren aurretik doaz, inguruaren aztertzaile bezala. Besterik gabe hau izan da, ezoiko albistegiak eman duena. Hurrengo albistegi nagusian, albiste ikaragarri honen zehaztapen gehiago emango ditugu. Ondo izan eta kontu zibili.